Beno lagunak, saio honetan ikusi ahal izan duzuenez, aktore talde haundiak filmatzeko eta bi edo hiru aktoreko talde txikiak filmatzeko teknikak berdin-berdinak dira. Taldea bi, hiru edo zati gehiagotan nola banatu ere ikusi dugu. Horrela filmazioa erraztu egin dugu, taldea bi edo hiru lagunekoa balitz legez antolatu baitugu. Ekintzaren ardatza erabakitzerakoan, kontu handiz ibili gara, ezen eta bi aktoreren eta protagonistaren parte hartze aktiboak, ekintzaren lerroaren lekualdaketa eska baitezake. Jendetzaren erdian dagoen pertsonaia nagusi bat filmatzeko, triangeluaren funtsa pertsona bakar bati ezartzen zaion legez ezarri diogu. Beraz, ekintzaren ardatza bere begiradaren norabidearen arabera erabaki dugu. Lau edo aktore gehiagoko talde bat filmatzeko beste modu bat aktoreetako batzuk pibot gisa erabiltzean datza. Ikusi ahal izan duzuen bezala, talde jendetsuak filmatzeko modurik errazena, taldea multzo txikietan banatzean datza. Argi ibili gero, ekintzaren lerroaren leku aldaketak direla eta ezarri triangeluaren funtsa. Horiexek baitira, eskena bat moldez filmatzeko oinarrizko arauak. Aio!